Kaixo, egunon, jarraitzen dugu energia potentzial gravitatorioarekin. Aurreko bideoan hemen geratu ginen, bale? Komentatzen bi gauza. Indar gravitatorioak, bai? Indar gravitatorioak marraztuko duguna honelako zerbait egiten duela, bale? Hau da, jarriko dut beste kolore batekin hobeto ikusteko, beltzarekin, bale? Indar gravitatorioak kasu honetan honelako zerbait izango litzateke eta hemen hau bezalako zerbait, bale? Indar gravitatorioak ibilbide osoan zehar egindako lana A puntutik B puntura energia potentzialaren adierazpenarekin lor daitekela. Eta hau dela energia potentzialaren adierazpena. Berdin zaigu ibilbidea zein den bakarrik non hasi eta non bukatzen duen. Hau bezalako indarrei deitzen zaie indar kontserbakorrak eta dira ibilbidearekiko askeak, hau da, ez daukate inolako menpekotasunik. Aurreko bideoan esan bezala ikusiko ditugu 3 adibidez berdin. Hasiko gara lehenengo kasuarekin. Lehenengo kasua izango da bat zeinetan, hemen daukagu eremu gravitatoria sortzen duen masak, hau da eremu gravitatoria sufritzen edo nabaritzen duen masa, bale? Eta mugituko da A puntutik B puntura. Eta guk kalkulatu nahi dugu, honek egindako indar gravitatoriak egiten duen lana A puntutik B puntura. Hau da adierazpen orokorra. Energia potentziala A puntuan, energia potentziala B puntuan, ordezkatzen badugu horretik jarritako energia potentzialaren adierazpena, R jartzen duen lekuan jartzen dugu RA, hau da A puntuan dagoenean bi zentroen arteko distantzia, zati RB egiten badugu, baina B puntuan dagoenean bi zentroen arteko distantzia, eta fikatzen mazarete negatibo eta negatibo positibo bihurtu dugu, baina beste guztia berdin jarraitzen du. Bale, lehenengo kasuan ikusten dugunez, hasierako posizioa urrunago dago bukarako posizioa baino. Beraz, RA handiago RB. Modu berdinean ondorioztatu dezakegu, bat zati RA izango dela txikiago bat zati RB baino. Pentsatu bakarrik, hau ez baduzue zuzenean argi ikusten, imaginatu hau dela 10 eta 2, bat zati 10 izango dit txikiagoa bat zati 2 baino, ezta? Izendatzailean zenbaki handiago dagoenean, balioa da txikiagoa. Orduan, fijatzen bagara, hemen GM1 eta M2 eta GM1 eta M2 berdinak dira. Interesten zauguna bakarra da bat zati RA. Ikusten dugu, RB izango dela handiagoa, beraz jarriko dugu berdez. Handiagoa delako, bestea baino. Ez dakigu zenbat balio duten, baina badakigu hau handiago dela, hau baino. Hau positiboa da eta hau negatiboa. Handiagoa denez positiboa dena, hau da, balio positiboa handiago denez negatiboa baino, ondori ez da dezakegu, emetik ateratzen dena izango dela positiboa, handiago 0. Eta lana handiago 0 denean, gogoratzen dugu aurreko bidean komentatzen genuela, honek egiten duena da gorputzaren abiadora handitu. Bale? Nola baiteko azelerazio emon. Eta hau normala da, ze azkenean ikusten ari garena da, nik askatzen badut hemendik masa bat, honek egin nahi diona da erakarri, ezta? Imaginatu, askatzen badugu eta hemendik mugitu beharren zuzen askatzen badugu, jauziko da honen kontra. Beraz, zenbat eta hurbilago bukatu, orduan eta abiadura gehiago izango du. Azkenean, honek nahi duena da erakarri. Eta erakartzen duenean, zenbat eta hurbilago egon, orduan eta abiadura gehiago. Ikusi duguna da, lana kalkulatzen modu alternatibo honekin, hau da energia potentzialen bitartez, ikusten dugu lortu nahi duguna. Lan hori positiboa dela eta erabat logikoa dela gure gorarekin. Zenbat eta gertuago, orduan eta abiadura gehiago. Ikusiko dugunez hurrengo adibidean, kontrako egiten badugu, urruntzen badugu, nolabait, indar gravitatoriak egingo duena da balastatu. Azkenean, ni hemen dagoen gorputz bat urruntzen saiatzen bada, honek egiten diona da tiraka. Kentzen dio abiadura, balastatzen edo frenatzen du. Bigarren kasuan orain izan dugunaren kontrakoa da, ezta? Orain aldatu ditut A eta B puntuak, orain A puntua dago gertuago eta B puntua urrunago. Horrek nahi du gorputzak kontrako ibilbidea egiten duela, kontrako noranzkoan. Kasu honetan, hasierako posizioa txikiagoa da bukarakoa baino. Eta modu berdinean, orain, RA txikiago denez, bat zati RA handiago izango da bat zati RB baino. Lehenik egin dugun bezala, bat zati RA handiago denez izango dugu hau, bai? Hau handiago denez, handiago dela, eta bestetik hau izango dela txikiagoa. Kasu honetan orain positiboa dena da txikiagoa eta negatiboa dena handiagoa. Eta hemen jarrita dagoena txarto dago, parkatu, hau ez da handiago 0, kasu honetan da kontrakoa, txikiago 0. Kasu honetan izango da txikiago 0. Lana txikiago 0 denean, honek esan nahi duena da abiadura txikitu dela. Hasieran gorputz honek zeukan abiadura, nola saiatzen ari den honen eremu gravitatorioak irtetzen, zuek pentsatu hartzen duzuela harri bat, eta gora botatzen duzuela. Harri hori, hasieran esango den abiadura, gitxinaka galduz joango da. Zergaitik, joaten delako eremuak sortzen duen indarraren kontra.
nik harri bat daukadanean, gorantz botatzen badut, indar gravitatorioa saiatuko dena da nolabait horren kontra egiten, balastatuko du. Hau oso antzekoa da, baina modu makroskopiko batean, ezta? Hauek izan beharren harriak dira sateliteak edo kanpoko planetak. Orduan, satelite hau mugitzen denean hemetik ari dena da urruntzen, zergatik bukarako distantzia handiagoa delako. Eta urruntze prozesu horretan indar gravitatorioak indarra egiten dio barrurantza eta kendu egiten dio abiadura. Eta hori zelan dakigu, lana negatiboa delako. Eta azkenengo kasua hau izango da, zeinetan A eta B puntuak distantzia berdinera dauden. Hemen jarritut bi ibilbide ezberdin. Hau sekulako itzulia ematen duena eta hemen bide zuzenago bat. Jarritut adierazteko berdin dutela. Bakarrik interesatzen zaizkigu hasierako eta bukarako posizioak. Kasu honetan egin ditugu, biak berdinak izateko. Horrek esan nahi du, RA eta RB berdina badira, bat zati RA eta bat zati RB berdinak izan behar direla. Hiru eta hiru badira, bat zati hiru eta bat zati hiru berdinak dira. Horrek esan nahi du, enpatea daukagula. Beraz, bi balio hauek, hemen agertzen dena eta hemen agertzen dena berdinak izango dira, bai positiboa eta negatiboa. Eta biak berdinak badira, honek esaten digu, 0 balio duela. Hau da, indar gravitatorioak egindako lana nuloa da. Eta horrek esan nahi du, abiadura berdin mantentzen dela. Indar gravitatorioak ez diola, ez abiadura igoko, ez txikituko. Eta hau da kasu bat, zeinetan guk imaginatu daukagula lurra eta inguruan ilargia. Edo hau dela eguzkia eta inguruan lurra. Bai? Superatzuz, direla ibilbide zirkularrak, ahaztu eliptikoak direla, suposatuko ditugu gaionetan zirkularra direla. Kasu honetan, abiadura, hemen daukan abiadura orbitala, bai, konstantea izango da. Ez da aldatuko, zergaitik, beti mugitzen delako distantzia berdinera. Eta distantzia berdinean mugitzen bada etengabe, indar gravitatorioak egindago duen lana nuloa denez, ez dio ez abiadura gehituko, ez abiadura txikituko. Baina kontuz, orbita honetatik mugitzen bada, ja hasiko da abiadura kentzen edo abiadura txikitzen. Baina orbitan mantentzen bada, indar gravitatorioak ez dio inolako lanik egiten eta ez dago inolako arazorik. Laburbilduz, energia potentzial gravitatorioa izango da erabiltzen dugun tresna matematikoa, lan indar gravitatorioak egiten duen lana kalkulatzeko. Eta hemetik abiatuta, ikusiko ditugu energiaren kontserbazioa ondorioztatu daitekela eta horrelako gauzak.